maite dute, ikusi duzue? Bai? Asko maite dute, bai. Baina, bueno, igogailu hau nora doa. Institutora, ea zer dagoen hemen. Irakasleen bilera. Bai, ikus dezagun zetaz, abizen zeintzuk izango dira jaun Andre errespetagarri hauen nahiak, zeintzuk izango dira, ikus dezagun. Hau, Paioni! Zuen irakasleak, Bueno, presaka nabil, Ni presaka nabil. Donostira joan behar naiz, etornez instituto ondare klase emotera. Zine bilera baitu bat horreketa egin behar dut, oso lanpetuta nago. Horren irakasleen bilera, hau bai koñazoa. Etika eta morala. Apa, Julián!